rockaren historiak eman duen talentu handienetako bati omenaldia egingo diogu gaur. Lurrit abeslari amerikarraren omenezko Oroit Lurrit diskoak kaleratu baitu gaurko gure gonbidatuak. Viva Mikel Tellería! Arratsaldeon, Mikel! Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Ongi etorri. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, etortzegatik. Oso ondo. Hartu lasai. Asientua. Mikel. Bueno, Mikel, zu Idiazabaldarra zara. Idiazabalgoa, bai. Lurrit New Yorkekoa, okerrez palima gaude. Bai, pixka apartean zen, ez? Bai, ez da. Idiazabal, New York, Idiazabal. Nola sortzen da konexio hori? Bueno, musika da bidea, ez? Musika da lotura, ez? Entzuten genuen musika asko, eta entzuten dugu, benik ere. Eta haren musika ezagutu genuen, eta haren poesia, eta, bueno, nik oso gertuko sentitu izan de beti Lurrit, ez? Noiztik entzuten duzu Lurritzuk? Bueno, beti da nik uste, ez? Bai, Transformer hasi, diskoa, bueno, Velvet Underground berandu xego entzun nuen, Baina, bueno, Transformer eta gero, Rock and Roll Animal, eta gero Coney Island Baby, eta tartean zuen Berlin, eta beste Mulu Mask, eta beste batzuk, eta gero bukaeran New York, baina beti da nik, beti genden hor, ari nolabait, haren... Jarraipen egiten, ez da? Hori da. Gauza bada, Lurrit gustatzea, bera entzutea, bera jarraitzea, beste bada, disko bat ateratzea, esan dezagun bere obran inspiratuta, bere estiloan inspiratuta. Bai. Nondik etorri zen barruko oihu hori? Bueno, hori oso gauza kuriosoa da, ez? Genden terrazan jarrita lasai, genden han zerbeza bat hartzen, araian, bueno. Eta genduen kontu kontari eta lako batean aterazan Lurriten gaia, ez? Lurrit gora, Lurrit bera, eta lagunak, Manolo esan zidan, bagezu Jonanek aterazuela disko bat Lurritena, Lurrit buruz. Jonan Ordorika eta zari zara, ez da? Bai, Jonan Ordorika, bai, eta aterazun 2014an Lurrit mila esker, eta esan zidan, etxan daukat, pasatuko izut, bale, ondo, konforme. Eta pasatu zidan, eta entzunun, eta etorri zitzaidan idea hori, ez? Bueno, hor, Lurrit mila esker hori dira Lurriten kantuen bersioa, ez? Euskarara itzulita, Txuma Murugarrenek itzulizun dotore, oso itzulpen fina egin zuen. Eta nik ura entzun nuenean, esan nuen, bueno, zergatik ez eman pauso bat arago, ez? Nahi esan, bersioak egin beharrean, zergatik ez sortu kantuak, pixka bat Lurritek erabiltzen zituen baliabideak eta tresna horiek erabilita, molde horiek, ez? Esan dezagun zure ekarpena hori izan dela, ez da? Bere estiloan oinarrituta, zure kantuak sortu dituzu, kantu berriak, 10 kantu sortu dituzu. 10 kantu, bai. Diskorako. Bai, eta, bueno, hori izan da batez ere, bueno, halako burutazio xelebre bat, ni oso xelebre naiz. Baina, esan, alaxe buratu zitzaidan, eta pensatu nuen, bueno, zergatik ez egin, eta hasi nintzen egiten, eta kantuak ateratzen ziren. Odon esan nuen, bueno, eta alaxe osatu ziren 10 kantu, gero diskoa egin genuen, eta, bueno, hori da historia, ez? Atera ziren kantuak, kantu ederrak, Oroit Lurrit izeneko diskoan bada izen bera, baraman kantua, entzun egingo dugu, ikusi egingo dugu, hau da Mikel Telleriaren Oroit Lurrit. Nola Lurrit ibili zen alde basatian, ala esan ea nola den jendea irian, ea badiren adiskideak bide erdian, kalean lagunak. Gogora nola azaldu zuen errealitatean, Joan zitzaigun hiltzen, 2013an hiltzen. Urriaren 27an. Urriaren 27an, ondo apuntatuta daukazu. Bai, bueno. Lurritek entzungo balu orain zure kantu hau, zure disko hau, zesan gote luke? Nik esango nuke gauza batzuk ulertuko zituela eta esango zuen, hemen badago nik erabili ditudan errekurso batzuk hor dauden, ere ustez. Eta behar bada gauza batzuk aitortuko luke aurren antza, ez? Dena den, bueno, hori ez dago jakit ere, baina, bueno, jendeak esaten du, ez? Baduela antza, ez? Orduan, bueno, hori da. Berak oso ibilbide luzea izan zuen musika egintzan, ez da? Bai. Musikari ezagun askoren gain eraginare izan zuen. Zuk berezek garai azpimarratu nahiko zenuke zuretzat, zein izan da interesgarrina, ze garai, berezek garai? Garaiak, bueno,
Lurridik bazitun hor disko batzuk, nire ustez nahiko ohikoak, ulergarriak, eta beste disko batzuk bazitun pixkat arraruak, zerbait esatearren, ez? Experimentalagoak. Experimentalagoak, ez, esate bateko Berlin eta Blue Mask eta horiek, ez? Orduan ni zentratu naiz gehiago, heldu diote, arlo normalago horri, ez? Eta, heldu diot pixka bat, Transformer, eta heldu diot Rock and Roll Animal, eta heldu diot Coney Island Baby, eta heldu diot New York, ez? Batez ere azken diskoa, ez? Piskat, horiek izan dira nire referentziak, ez? Errepasatuko ditugu aurretik egin dituzun beste disko batzuk, hau laugarrena da, ezta? Bai. Esan dezagun, bi disko egintzen dituela hasieran, gero egonaldi bat, hor parentesi bat ireki duzu, eta gero etorri dira, hirugarrena eta laugarrena. Eta hirugarrena, Zumetari, margolari, Usubilgo margolari handiari eskaini zenio. Bai. Zer harreman izan zenuen zuk Zumetari? Nik enun bera personalak ezagutu, baina bere pintura, pixka bat, ez? Eta ez dakit zer daukan gizon horrek. Zerbait berezia dauka, ezta? Bai, pintura bat ikustezu, eta guain dela gutxi egon nintzen hor, urrian egin zen zea bat. Uste Kursalen. Bai, Kursal aurreko galeria hori, Kor, uste dela. Eta hor egon ginen ikusten, eta ni ikusten dudan bakoitzean harritzen naiz gizon horrekin, benetan. Eta esan nion usuari gaina, esan nion, ze indarra zuen gizon horrek, ze librea zan pintatzen, ze harri-harria zan, erabat librea, ez? Eta, hoxe da. Normala da, horrelako kuadro bat ikusi eta batik kantu bat egiteko gogoa sortzea, ezta? Bai. Nire kasuan beste moduan izan zen, ez? Hor gertatu zitzaigun, genduela danak pandemian, etxean sartuta, hori izan 2020an, ez? Eta urte hortan utzi gintxun Zumetak. Apirila zen. Eta, hurrengo egunean berriak berreskuratu zuen aspaldiko elkarrizketa bat. Inigo Astiz kazetariak egindako elkarrizketa bat. Eta hura irakurtzen da hola, eta bapatean galdetzen dio, Jose Luis Zumetari galdetzen dio, zer bultzatzen zaitu pintatzera. Eta erantzuna nire ustez da zoragarria, esaten du beharrak. Ez bai pintatzen, enaiz ongi aurkitzen. Oreka bilatzeko da eta bizitzeko gogoa. Orduan, galdera hori, nire buruari egin nion, ez? Eta orduan, erantzun nion, eta gaur hemen nago, erantzuna gaur gidago izan zen, ez? Azuk hor erabaki zenuen, Zumetari disko bat. Aurrena kantu bat. Eta gero pixkanaka disko bat eskaini zenion. Disko horretako abesti bat ikusita entzungo dugu, Hala ere. Zena honek, hau da Mikel Telleriak Zumetari eskainitakoa. Herrialden jendiaren arnasa daitu, gure arteko itxasoan erioaren errito, mundu berri bat ez dugu erraz ikusiko, legea da betikoa, hala ere. Zumetari eskainitako Hala ere abestia. Mikel, esan dugu lau disko atera dituzula, bi eta hor tartean egon dela... Utxune luze bat. Ez dakit galdetzerik baute dagoen, zergatik utzi zenion kantatzeari edo? Ibili nintzelako oso lanpetuta, buru altxa ezin da, eta beti... Saka esaten dena, ez da? Bai, eta 1000 lan esku artean, eta ezin iritsita, eta orduan, gertatu zen modu naturalean, ezin bazara ailegatu zure gauzak egitera, musika egiteko berdezu denbora pixka bat, pixka zentratu, ez? Eta, hor 2020an, hor pixka bat, denbora pixka bat gehiago izan dut, pixka lasaitu naiz, eta kuriosoa da baita ere, oso harri-harri da bestalde. Pixka lasaitzen zerrenean, burua hasten da berri du martxan. Hor, egon nintzen denbora luze, ez zera egin gabe, eta ez zitzen bururatzen zen, euskan 1000 gauza burun egiteko, 1000 lan, eta bar. Baina hori pixka lasaitu naizela, burua atzea berrize hasi da martxan. Atzea berrize, badago hor joera bat, edo ez da nola esan, ez. Eta alaxe, kantu berriak egiten hasi naiz berrize, eta gorputza geratu zen eta burua hasi zen berriz ere bueltaka eta martxan, ezta? Mikel, 75 urte dituzu. Zuk, maite guzu rockero zaharraren etiketa hori?
Bueno, gaur egun zarra, bueno, bai, rockero zarra, bale, konforme, baina, bueno, nik uste dute adin kontua baino gehiago dela espiritu kontua, edo gehiago da zu barruan zer sentitzezun, ez? Bueno, urtea, bale, konforme hori da, baina hori da, bueno, aparteko gauzatxo bat, ez dauka bere aldiko, ez dauka inongo zaik garrantzeri neuz, zuk sentitzen bali zu musika buruan, hori da kontua ez, eta, bueno, hori da. Guke pantailaren bestaldean gure eguneroko rockeroak hortxe dauzkagu, eta bidaltzen dizkigute galdera gure gonbidatuei egiteko bidali dizkigutenen artean bat aukeratu dugu Mikel zuretzako, eta hauxe da gure ikusentzulek egin nahi zuten galdera. New York ala Idiazabal, zein da rockero batentzat plaza egokiagoa? A ber, bueno, New York ezin da ukatu New York, ez? Han sortu zen Velvet Underground, han zegoen Lou Reed, Patti Smith, Ramones ere ibili ziren hasieran. Baina Idiazabalek bere herri txiki izan da, bazaukan baita ere musikarako zaletasuna, nahi esan. Bazan hor berbena talde bat, Eskapolis, eta han zuen Idiazabal batzuk, Goierriko musikariak elkartzen ziren ez, Ordizi eta Beasain eta Idiazabalik ez zuen hiru anai, Pela ez anaiak, eta horietako bi gero pasatu ziren zehara, Egan taldera. Esan, bere txikian, Idiazabal izan da baita ere, bueno, izan du joera hori, musikareko joera hori. Ezin da konparatu neurriz New Yorkekin, baina, bueno, bada zerbait. Egontzara New Yorken inoiz? Ez. Gustatuko litzaizuke, han kontzertu bat eskaintzea, zergatik ez, ezta? Bai, baina, bueno, gauza nodaren ikusita azken aldi honetan, egia esan, ez da egiteko nirik ematen duen, ez? Ez du ematen gogorik, ezta? Hori da. Bueno, ez da New York, baina guk hor badaukagu holtza txiki bat, zuentzat eta kasu honetan zuretzat irekita dagoena. Zer da zuzenean orain joko diguzuna, Mikel? Bueno, kantua da Enkantea. Enkantea da, bueno, sare sozialen inguruan egindako kantu bat. Bueno, ni sare sozialekin nago pixka kezkatua, esango beldurra, baina kezka bat daukat ez. Hor momentu batean kantuan esaten dut, kasi galdua gara bidean, bidaian. Eta, bueno, hor dago konparazio bat, ez. Enkantean jartzen dira artelanak, ez, eskulturak, pinturak, eta hor kontua izaten dalik eta diru eskaintza handien alortzea, ez. Eta sare sozialetan berriz bada beste figura bat, eta da like eta me gusta, eta horiek, ez. Eta hor kontua izaten da, like eta me gusta kopuru handien alortzea, ez. Orduan nik ikusi nuen hor parekotasun bat, eta pixka bat sare soziali buruz hitz egiteko aitzaki bat, ez. Orduan, esan behar da, sare sozialetan nolabait nor bere burua jartzen duela Enkantea, baina tira. Bai. Ez zara bakarrik etorri, Ibon Diaz, gitarrarekin etorri zara, beraz, nahi duzunean, Mikel, altxa. Nahi bali mauzu basoka ura eraman, bertara nahi bali mauzu, eraman bertara edo bertanean. Beraz, Ibon Diazekin etorri zara, gitarran izango da, bera, Mikel Telleriarekin, segi lasai. Mikel, hortxe ikusten duzuen moduan disko berria Lou Reeden, esan dezagun bere estiloa, bere musika, artista berak esan digu moduan, betidanik entzun izan du. Berak gogoratzen duenez behintzat, gaztetatik hasi zen Lou Reed entzuten, beti gustatu izan zaio, beti izan du bera eta bere musika barruan oso presente, eta pandemiaren geldialdi hori aprobetxatu eta zumetarena etorri zen, eta gero etorri da argitaratutako Lou Reedi buruzko oroit Lou Reed izeneko diskoa, disko horretatik Enkantea abestia abestuko digute oraintxe Mikel Telleriak eta Ibon Diazek. Enkantea zuzenean. Biba zuek! Badakizunik adina alakoetan, badakizunik adina alakoetan enkantea hasten denean. Nago ziur horretaz adiskidea. Kasi galduak gara, kasi galduak bidean, bidaian.
dakizu baina ikusitakoaz ez gaudela horren arroak. Arrastoak ere ditugu galduak eta kaleak dira jendez gainezka denak. Ez dakit ba orain zer jarrote den esan. Ez dakit ba orain zer jarrote den esan. Kasi galduak gara bidean, bidaian. Batek hiru bestiak lau, 30, 24 asmatzia, ez da erreza. Erakusten zaiguna zein da horren balioa, eskaintzaren parekua ala, ez dakit baina laizter jabetuko gara. Ez dakit baina laizter ohartuko gara.